Marke, Lander eta Ider etxean geratuko dira. Etxean? Haze plan aspergarria. Bai, hori xebera pentsatu du nik. Plan badaukat, ea ze iruditzen zaizun. Bota? Kirol jantziak jantzi eta kiroldegira joango gara. Kiroldegian, igeri lehenengo, korrika gero, eta bukatzeko saunan sartuko gara. Ze iruditzen zaizu? Primerako plana iruditzen zait. Kiroldegitik ateratakoan, janari dendara joango gara. Eta ogia, urdaiazpikoa eta arrain fresko-freskoa erosiko ditugu. Nio, horri deitzen dionik plana biribiltzea. Goazen? Beraz, igeri korrika eta sauna. Baino jantzia igeri lekurako. Galtza motzak, elastikoa eta kirol oinetakoa korrika egiteko. Eta xaboia dutxatzeko. Eta ez aztu kiroldegiko bazkide txartela eta dirua erosketak egiteko. Hemen diozko juntagailuek, gainerako juntagailuek bezala, maila bereko osagaiak lotzen dituzte, baina osagaiak batuz. Hemen diozko juntadura normalean eta juntagailuaren bitartez gauzatzen da. Eta juntagailua, salbuespenak salbuespen, azken osagaiaren aurrean kokatzen da. Mikel parkera joan da eta Olatz etxean gelditu da. Mikel parkera joan da, perpaus osoa da. Eta Olatz etxean gelditu da ere bai. Beraz, eta juntagailuak bi perpausa lotu ditu. Olatzen aitona eta Lorearen amona lengusuak dira. Olatzen aitona izen sintagma bat da. Eta Lorearen amona beste bat. Kasu honetan, beraz, eta juntagailuak sintagmak lotu ditu. Lorea eta Mikel pozik daude. Lorea sintagmaren osagaietako bat da. Eta Mikel beste bat. Beraz, eta juntagailuak sintagma baten osagaiak ere lot ditzake. Ikus daitekeenez, era guztietako juntagaiak elkar ditzake eta juntagailuak. Juntagaiak zenbana izan daitezke. Hori bai, bi baino gehiago direnean eta juntagailua azken bi juntagaien artean kokatzen da. Beste juntagailuak koma bilakatzen dira. Kaixo, Mikel, eguno, zertan ari zara? Begoña eta Josurentzat paketeak prestatzen. Begoña eta Josurentzat? Zer dela eta? Ez aldakizu zein egun den gaur. Hau da misterioa, ez dakitzen egun den gaur. Gaur, Josu eta Begoñaren urtebetetze eguna da. Arrano pola, egia, irabat ahaztuta neukan. Zuk eta Loreak ez dakit zertarako daukazuen burua. Kontxo, Mikel, sermoia bota behar aldi dazu. Ez, ea lagundu. Zuketanik, biok egingo ditugu paketeak. Ongi da. Zer egin behar dut? Boligrafoak paper hauetan bildu? Ea, boligrafo horietako batekin, horietako beste batekin eta horietako arkatz batekin aski izango da. Ondoren, boligrafoak eta arkatzak paperean bildu, eta kitxo. Ea ulertu dudan, bi boligrafo eta arkatz batekin egingo dugu oparia. Bai, horixe, oso ondo ulertu duzu. Hasi lanean. Kasu marka bereko bi izen sintagma eta juntagailuarekin elkartu nahi baditugu, bi aukera ditugu. Sintagma bakoitza bere kasu markarekin esatea, edo sintagma biak elkartu eta kasu marka amaieran eranstea. Begoña eta Josurentzat, zer dela eta? Bi aukerak balekoak dira, baina badira salbuespenak. Izen sintagmaren ardatza pertsona izen ordea baldin bada, sintagma osorik esan behar da.
Zuketanik, biok egingo ditugu paketeak. Anderrek eta Kristobalek egin dute. Mirenek ogia eta urdaiazpikoa ekarri ditu. Markeli eta Oianari asko gustatu zaie. Egin dute, ekarri ditu, gustatu zaie, badirudi eta juntagailuaren bitartez elkartutako juntadurak pluraltzat hartu behar direla, osagaiak singularrean egon arren. Hala ere, badira salbuespenak, ikus ditzagun. Itziarri deitzea eta haren etxera joatea erabaki dut. Itziarri? Zer delata? Ez dakit neska, lasaitasuna behar dut. Kontxo, ongi da. Eta zer du ba Itziarrek nik ez dudanik? Ez jarri horrela, Lorea. Aire berri bilanoa. Zer nahi duzu esatea? Ez zait ongi iruditzen zu joatea eta ni hemen bakar-bakarrik uztea. Itziarrek beti esan dit bakarrik joateko eta ez eramateko lagunik. Gaiztoa eta maltzurra izan behar da hori esateko. Baina Lorea, dena eramaten duzu muturrera. Nik nahiago nuke zurekin eta Mikelekin joan, baina Itziar horretan oso zorrotza da. Zeuk ikusi, Lorea. Hori eta bestea esango didazu Itziarri buruz, baina hark ez dauka inolako errurik zure erabakian. De montre, Lorea, egoskorra zara gero. Kito, erabaki dut. Geratu egingo naiz. Ez ez, joan, joan. Juntagaiak perpaus osoak badira, juntadura ez da pluraltzat hartzen. Hau da, aditza singularrean jartzen da. Itziarri deitzea eta haren etxera joatea erabaki dut. Juntagaiak sinonimoak edo oso antzekoak baldin badira, ez dago hemen diorik. Izan ere, bigarren osagaia lehenengoa osatzera dator. Horrelakoetan, zilegi da juntadura pluraltzat ez hartzea. Gaiztoa eta maltzurra izan behar da hori esateko. Orain arte ikusitako ez gain, badira eta juntagailua osatutako zenbait esapide, komuztadura singularrean egiten dutenak. Hori eta bestea esango didazu Itziarri buruz, baina hark ez dauka inolako errurik zure erabakian. Juntaduran aldez aurretik aipatutako osagaiak normalean ezabatu egiten dira. Horrek zenbaitetan anbiguotasuna sor dezake eta testuinguraren laguntzaz argitu behar da. Nire gelako ikasleak eta zure gelako ikasleak autobus batean datoz. Nire gelako ikasleak eta zure gelakoak autobus batean datoz. Lorea gaur etorriko da eta zu bihar etorriko zara. Lorea gaur etorriko da eta ni bihar.